Nere ibilbide akademikoan ezagutzaren aldeko apostua egin dut. Bai irakasle moduan, zuzenbide fakultatean, personaren gaineko gaiak azaltzen ditut, eta baita ikertzaile moduan ere. Personaren oinarrizko eskubideak azaltzen ditut, bai datuen babesaren ikuspegitik, baina baita ugaltze eskubideen ikuspegitik ere egin izan dut nere ikerketa. Momentu honetan, uda ikastaroen zuzendari moduan, gure kezka eta gure lana, unibertsitateak ezagutzaren ateak gizarte osoari zabaltzea da. Miramar Jauregian ezagutzaren aldeko apostua egiten dugu udara oro, gizarte osoak hemen egiten den ikerketa eta hemen egiten den ezagutzaren aldeko apostua egin dezan.